eta gaizka, aipatu nahiko nituzke, ama izeba aita igoa erki esti ta hainbeste. Muxu haundi bat agurta ore, presondegi zein erbeste, zuei ere bai nafar euskaldun, zu hau ezpaita denake, bainat itxoin ordu bete, amets bat behar dut bete, baina silbeira goizero jasan dutenak zuek zarete, zuentzat beraz azken txapelau, solete eta txabete, zuentzat beraz azken txapelau, solete eta txabete. Mutil gazte baten gurasoak zarete. Azken boladan zuen herrian sexu eraso batzuk gertatu dira. Zuen semea erasotzailea deneko zurrumurrua zabaldu da herrian. Guk eziala bera hazi da, goxo astiro, astiro. Zurrumurruak izan litezke, sarri bihotzean tiro. Ikusitare ezin sinetxi naiz erakutsi berriro, gure semeak ez luke inoiz horrelakorik egingo. Naiz olakorik ene maitea, guk ez dugunez merezi, etxean ere oiuren batzuk, joaten zaizkio iesi, gure semeak baote dauzka, esan hainbeste gabezi, bera den edo ez den ez dakit, baina enuen ola ezi. Eziketaren zati ez dira, inoiz sexu erasoak, gogorrak dira kontatzen denez gure herrian jazoak. Gezur txiki bat noiz baite zango zigun gure umetxoak, baina sinisten zailago zaizkit gure herriko atxoak. Gure herriko atxoak tagu, naiz eta garen bi mundu, ohartu zaite aspaldidanik, gugandik dela urrundu, baina etxera berriz badator, mai bueltan buruz buru, guri egia esaten behintzat, bortxatu beharko dugu. Seinalea jaso duzu. Orain ez dago atzera bueltarik.
Azken urteetan gure herrian nola etzegoen giro, agintariak armak izaki, gu egin ginen bandido. Lepo gainean militar botak jartzen zituzten aldiro. Pentsatzen nuen ezote dute herri hau zein den jakingo. Adrenalina zait igo. Ez dut egingo berriro, egin edo ez dudan jartzeak, ez dit mesede egingo, hau da unea eta buruan eman behar diot tiro. Hau da unea eta buruan eman behar diot tiro. Ez da erresa izango gero, karga hau eramatea, ez da ere noski 20 urteko, kartzel zigorra jatea. Argi izpi bat nahi duen haren, zigorra da itzalpea, ta mesedetzat hartzen dudan hau, bihur liteke kaltea. Ordea herri maitea, imperioen hankapea, tiro bat aski ez bada berdin zait 5 pasei ematea. Gerra delako bide bakarra nahi dugunontzat pakea. Gerra delako bide bakarra, nahi dugunontzat pakea. Urteak dira, bizi naizela, pistola bat eramanez, askatasuna edo eriotza, lau haizetara erranez. Ze bizi da hau jasan behar dena, besteen menpe izanez, horrela izan behar badugu, berdin izan zein izanez. 25 urte janez, hiltzeko prest nagoenez,
askatasunik naiz ta ez lortu, honi bostiro emanez, balio beza beste inor hil ez dezagun gutxienez. Balio beza beste inor hil ez dezagun gutxienez. Dio berria zela, zuen umearen zaintza kendu zizueten, eta bertze familia batek hartu zuen harreran. 5 urte eta gero, hau duzue zuen umearekin aurreneko bisita. Gela batean zaudete noiz ekarriko duten zain. Gu drogarekin koketeatzen, gaztetan asiak alai, ume bat izan genuenera eta gu ez ura zaintzeko gai. Jada sendatu egin garata, bai oraingo honetan bai, ez dut umea ezten ezeri engantxatuta bizi nahi, ez dut umea ezten ezeri engantxatuta bizi nahi. Sorbaldak dauzkat oso pisutsu, ezin dut arindu zama. Bihotza daukat esku artean, zintzilik nere izana. Pauso txikian hurbilduko da, harriturik nere gana, ta orain nola erranen diot, ni naizela bere ama. Ta orain nola erranen diot, ni naizela bere ama. Orain artean ez dira sortu, horretarako aukerak, izango ditu aita ta ama, anaiak eta arrebak. Bere ama naiz esateko zuk, launduko dizu euskerak, nola esanez arazoa da, nola hartuko duen berak, nola esanez arazoa da, nola hartuko duen berak. Argatik daukat barrua martxan, dardarkanagoeneko, mundu ontara etorri gara, mila gauza bizitzeko. Ez dut gehiegi hitz egin nau gaur, isiliko beto, baloi txiki bat ekarri diot, elkarrekin jolasteko. Baloi txiki bat ekarri diot, elkarrekin jolasteko.
gu berarekin jolasteko gaur, gatoz itxaropenean, hartu baloia bote bat eman, eta pasa zuzenean. Eta presarik ezin da izan, hortarako azkenean, egia esan behar diogu, ulertzeko gai denean, egia esan behar diogu, ulertzeko gai denean. Egia beti dugu egia, eta hau da potoloa, etorkizunak emango digu, masai erdian txaloa. Magal gainera igo nahi du nuke, bertan egin dezan loa, tamaitasunak estaldezala, erraietako zuloa. Tamaitasunak estaldezala, erraietako zuloa.